Bideo honetan ikusiko dugu nola antolatu bilera gure Google kalendarrean. Behin Gmailen logeatuta gaudela, eskuineko puntuetxeetara joaten gara. Bertan Googleen aplikazio guztiak ikusiko ditu. Google kalendar bilatzen dugu, hemen dago, eta sakatzen dugu. Hemen gure egutegia ikusiko dugu. Aukeratu dezakegu, ea astero, egunero, hilabetero, urtero, ikusi nahi dugun moduan. Bilera antolatzeko egin behar dugun gauza bakarra, eguna eta ordua aukeratu da. Adibidez, 21:00, 11:00 egin nahi baldin badugu, hemen klikatuko dugu. Aukera gehiago ateratzen zaizkigu, eta aukera gehiago sakatzen baldin badugu, bere leiora joango gea. Egin behar dugun lehenengo gauza izena jartzea da. Adibidez, bilera. Aukeratuko dugu zein egunean hasiko den, zer orduta, eta zenbait iraungo duen. Eskuz ere jarri dezakegu. Eta bestegun batean amaitzen baldin bada, ere hemen jarriko dugu. Aukeratu dezakegu ea egun osoan iraun behar duen, edo errepikatu behar baldin bada. Egunero, astero, hilero hirugarren aste artean, edo era pertsonalizatuan. Jarri dezakegu ere bideokonferentzia egiteko esteka hemen sakatzen. Eta automatikoki sortzen du bileraren URL-a. Hau partekatu dezakegu etorri behar diren pertsona guztiek. Bideokonferentziaren aukera batzuk ere atera zaizkigu. Hemen, aukeratu dezakegu etortzen diren pertsonak zer egin dezake, ze baimenak dituzte. Adibidez, pantaila partekatzea, txat mezuak bidaltzea, erreakzioak bidaltzea, edo dena utzi zegoen bezala. Edo zein momentuan, kendu dezakegu bideokonferentzia. Kokapena ere jarri dezakegu, adibidez, enpresaren izena jartzen edo helbidea. Eta automatikoki agertuko zaio. Jakinarazpena jarri dezakegu, mezu elektronikoz jasotzeko edo Google Kalendarren jakinarazpen bezala. Eta aukeratu dezakegu noiz, adibidez, bilera baino 20 minutu lehenago. Edo zein momentuan kendu dezakegu. Aukeratu dezakegu ere kolore bat bilerarentzat, adibidez urgentea baldin bada edo horrelako zer. Aukeratu dezakegu ere nola agertu nahi ditugun, okupatuta edo libre bezala, edo publiko edo pribatua. Eta azalpen bat gehitu dezakegu. Jarri dezakegu lodian, etxanan, jarri dezakegu zerrenda edo esteka sartu. Eta artxiboak erantzi. Hemen eskuinean gonbidatuak jarri behar ditugu. Edo zein momentuan kendu dezakegu pertsona horiek. Eta ze baimenak izango dituzten pertsona horiek. Gertaera aldatu, beste batzuk gonbidatzea ala ez, gonbidatuen zerrenda ikustea ala ez, eta gordetzen dugu. Galdetuko dugu ea gonbidatuei gonbidapena bidaliko dien, baietz esango diogu, eta automatikoki ateratzen da gure egutegian. Edo zein momentuan aldaketak egin dezakegu gure bileran, bertan klikatzen. Arkatzan klikatzen, eta gero gordetzen ditugu. Edo zein momentuan ere ezabatu dezakegu zakarrontzian ematen. Konfirmazioa eskatuko dugu, eta ea gonbidatuei gonbidapena
bidaliko dien. Bidaltzea esaten diogu eta gure egutegitik desagertu egingo da.